Gaurko agerraldi honetan Urola Garaiko Euskal Herria Bilduko hainbat kide arduradun eta zinegotzi gaude, eta gaurko agerraldiaren helburua bi dira, ez batetik ArcelorMittalen inguruan azkeneko aste eta hilabetean eman diren gertakariak baloratzea, eta bestetik eskualdeko garapen ekonomiko eta industrialaz dugun iritzia herritarrei ematea eta etorkizunari begira horre ikusten ditugun ildoak eta konpromisoak ere zehaztea. Balorazio hori egiteko bilera bat egin dugu, bilera horretan hainbat iritzi konpartitu izan ditugu eta hori da nolabait azaleratu nahi duguna. Egia da ArcelorMittalen egoera eta horrek sortu duen egoera larri guztia Zumarragan kokatu nahi izan dela, baina guri iruditzen zitzaigun eskualdeko ikuspegia eman behar geniola, ez delako Zumarragari dagokion gai bat bakarrik, eskualde osoari dagokion gai bat, eta eraginkorki erantzun nahi balin bat zaio, Urretxu Zumarraga Legazpi eta Ezkio itsasoko egoerak ere aintzat hartu bartzirela uste genuen, eta eskualde ikuspegi batekin askoz erantzun eraginkorragoa emango diogulako. Eta hori da gure ikuspegia. Lantalde honetan atera ditugun ondorioak eta aurrera begira ikusten ditugun ildoak azaldu nahi dizkizuen edo nahi dizkizuegun EH Bilduko bai Zumarra, Urretxu, Ezkio itsaso eta Legazpiko herritarrei. ArcelorMittal enpresak urriaren batetik aurrera bere jarduera aldi baterako eteteko erabakia oraingoz bertan bera geratu da, eta gure poza azaldu nahi dugu. 375 langile eta euren familiak, enpresa hornitzaileak, merkatariak eta herritarrak hasierako lurrikararen ondoren arnasa hartu dugu. Eta hori da lehendabizi azaldu nahi genuena, itxiez izanaren poza. ArcelorMittalek hartu duen erabakia pozik hartu dugun arren, inoiz baino ageriago geratu da multinazionalek beldurrarekin jokatzeko duten gaitasuna, eta ondorioz gure eskualdearen hauskortasuna azaleratu da. ArcelorMittalen zuzendaritzaren jokabidea ez zaigu onargarria iruditzen. Herritarren izuarekin eta mehatxuarekin jokatu duelako, eta inoiz baino laino beltza handiagoak daude gure gainean. Ez dago inongo bermerik enpresaren iraunkortasunaren eta etorkizunaren aurrean, eta enpresa ixteko mehatxuaren Damoklesen ezpata hor dugu beste behin. Geratu den egoera oso larria dela iruditzen zaigu. Multinazionalak nahi zuen erara lortu duelako, baina okerrena dena, etorkizunerako dituen asmoen berri zehatzik ez dugulako. ArcelorMittaleko zuzendaritzaren jokabidea salagarria iruditzen zaigun bezala, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta lehiakortasun sailburuarena ere berdina dela deritzogu. Arantxa Tapiak enpresaren balizko erabakiaren berri apiriletik bazuen, zergatik etzen elkartu eskualdeko erakundekin informazioa partekatu eta irtenbideak bilatzeko. Arrazoiak mila izan daitezke, baina egoeraren larritasunaren gaineko interes falta datorkigu guri burura. Larritzat jotzen dugu informazioaren jabe izan da, nola ez dituen etor zitezken ondorioak ekiditeko neurririk hartu. Beti ere, enpresaren bozeramaile papera bete eta jokaldi guztiaren berri espazuen behintzat. Urretxu, Zumarraga eta Legazpiko PSek aldiz, elkarlanean, gardentasunez eta eskualdeko ikuspegia zaritu beharrean, enpresaren bozeramaile egiteaz gainera, salbatzaile papera hartu nahi izan du, eta Zumarragan kokatu du soilik afera. ArcelorMittalekin azaldu duen kemena, zergatik ez zuen alderdi politiko honek geriatrikoko langileen lanbaldintzak defendatzeko azaldu. Eskualdeak 2008ko ekainetik ona, 1003 langabe gehiago dituen arren, PSek inbertsio urbanistiko eta eraikinen birmoldaketetan jardun du buru belarri.
Obra hauei buruz argitaratutako aldizkaria dugu horren adibide garbiena. Porlan gutxiago eta pertsonengan inbertitzen dituen politika gehiago behar ditu eskualdeak, baita berau osatzen duten herriek ere. Are gehiago, inork uste badu ArcelorMittalen mehatxuagatik gure herrion airearen kutsaduraz eta herritarron osasunaz arduratzeari utziko diogula, oso oker dago. Inork uste badu mehatxu hauengatik legez kanpo jarduteko baimena izango duela, oso oker dago, hor izango baikaitu hori guztia salatzeko. PSE-rentzat, bidean oztopoak jartzea da hori. Guretzat aldiz, ekonomia, pertsonen eta ingurumenaren zerbitzura jartzea. Herritarrak multinazionalen gehiegikerien aurrean defendatzea. Norberak kokatu dezala bere burua. Baina EH Bilduk ez du bere erantzunkizuna eta betebeharra izkutatu nahi. Izan ere, eskualdeko herri gehienetan dugu alkatetza. Urola garaia ere, krisialdiak gogor jodu, eta ArcelorMittalen itxierak are gehiago larriagotuko luke joera. Balio erantzi gutxiko ehun industriala dugu, eta diversifikazio txikia, eta egitura ekonomikoa eraldatu beharrean gaude. Eraldaketa hori bi ildoetan etorriko da, batetik langileen lanbaldintza duinak aldarrikatuz, defendatuz eta prestakuntza sustatuz. Hori baita kalitateko enpresa berritzaileak izateko modurik onena. Eta bestetik, balio erantziko handiko enpresak lortuz, eta gure ekonomia egitura dibertsifikatuz. Horrela lortuko baitugu eskualdearen garapena eta kalitatezko lanpostuak. Ekonomia pertsonen zerbitzura jartzea, alegia. Ildo horretan asko dugu egiteko oraindik. Ideiak ere baditugu, baina egin ere egin dugu. Bereziki aipagarria iruditzen zaigu, ugasa eta ugle egiten ari diren lana. Ortoprotesi arloko formazio zikloa, enpresen nazioartekotzean egin diren ekimenak, enpresen antolamenduaren eraldaketarako hasten ikasi programa, sortzen ekintzaileen sarea, bertatik bertara ekimena, eta lehen emaitzak ematen hasi den onbideratu aipatu nahi ditugu. Eskualde gutxik lortu dituzte giza honetako lorpenak. Horiek guztiak elkarlanetik iritsi dira, erakunde desberdinen artekoak, herritarrak ahaldunduz eta enpresekin estuki eramandakoak. Hori dela bidea uste dugu, elkarlana, gidaritza partekatua eta ekimena. Bukatzeko beraz, ArcelorMittalek eskualdean utzi duen egoera larriaren aurrean gure konpromisoa arlo hauetan. Langileen lan baldintza duinez naiz prestakuntzaren defentsa irmoa eta multinazionalen mehatxuen aurrean tinkotasuna. Eskualdeko enpresa egitura dibertsifikatu eta balio erantzikoa sortzeko lana biderkatzea. Eta mankomunitateko gainontzeko agenteekin lanean jarraitzeko alegina eta konpromisoa are gehiago handitzea. Mila esker.